Baina, esan diazu, fresko bat? Bai. Erakusketa universalak? Bai, fresko bat, erakusketa universaletako arkitektura berez, joan etorriko arkitektura bat dalako, ez? Ezoikoa dalako. Ezoikoa dalako eta aldi baterako arkitektura dalako, ez? Arkitektura efimera dalako. Teorian, gero ikusiko dugu zelan, batzutan, erakinen arrakastaren arabera, batzuk pentsau ez, baina lotu egiten dire beran lekuen, eta badeki beren ibilbidea, baina, printzipioz... Zergaitita salbuespena hau? Zelan salbuespena? Arkitektura. Esan dugu, arkitektura egiten dien eraikinak? Arkitektura. Lehengo gunean egiten gendu berba, ez? Erauteko zala? Hori da, Vitruvioren 3 oinarriak, ez? Firmitas, utilitas eta venustas. Firmitas bai, hor tente dauz, baina esteki ebokazioa hor denboran irauteko. Orduen, iraunkortasunaren kontzeptu hori apur bat desdibuja baiten da, eta bada kontzeptu bat generalean, orokorrean, arkitekturan ezinbestean da buena, ez? Eraikin bat habitatu egiten da, orduen iraunkorra izan behar da, ez? Denboran. Orduen, firmitas hori, erdi zalantzan. Utilitas, klaro, erabileradeko pabelloi horrek edo eraikin horrek erabilera badeko eta helburu bat badeko, baina denboran oso laburre dabe, bai? Eta batzutan okin besteko. Beran helburuera bera izatea, ez? Da, batzutan izaten dira eraikin utzek, esteko dukurik, bera da, beran helburua da, beran burue izatea, eta ikurtsiki bat izatea, denbora tarte labur batean, ez? Orduen, zein da beran, ez dakit, oinarri finkoena, venustas, ez? Dira eraikin normalien, edertasuna, eraikin daigarrizek, eraikin politek, edo, ez bere daigarriak. Esperimentuak egiteko lekua be bai? Bai, azkenan esposizio universalak badire, izan dire historian zehar, modu bet, herrialde batetako industria, komertzioa eta artea eta erakusteko, barrikuntzak erakusteko, eta beste alde batetik bai, zuk esan duzu moduen laboratorio modukoa bai, ez? Laborategi modukoa, arkitektura, tipologia barriak edo teknika barriak edo, testeatzeko, frogatzeko eta martxan iminteko bai. 19. mendian sortzen dau, ikusten egon nahilako Londresen Hyde Parken egoten zan olako Crystal Palace zoragarri bat, ez dauena gaur egun, baina irudiak eta ikusita ikaragarri edera da. Hori lehenagoko izan zen edo zigora bera? Aurretik be bai? Aurretik be badauz, bai. Hau dator, erakusketa universalen asuntoa dator, batez bere industrializazioagaz, ez? Danok dakigu, zelan 19. mende bukaera, erdialdera bukaeran, garapen handia montzala industria mailan, eta hor egon zen lehia bat, herrialdeen artean, nok zer harinau inventau, ez? Eta ikusten dugu lehia egon zen, Europa eta Estatu Batuen artean, kotxea, bastak izer baginor, makinek, motorak, eta bar, ez? Eta orduen, eta horregaz batera eraikuntza be bai. Egin dugu berba baten baino genetan, altzairuzko egiturako eraikinak, eta apatu duzu, Crystal Palace, eta Eiffel Dorrea, eta, orduen bazeuen borborrean, hori, gehiago zela, garapen teknikoaren erakusle, ez? Hori, 20. mendean zehar, apur bat moldatzen, eta zikeran, igual, gehiago baziren ingenieriak protagonistak, erakusetetan, aziten dira ja arkitektoak izaten, ez? Igual, kontzeptu aldatu egiten da, eta igual, garapen industrial horrek, etortzetan tope bat okin zauen, edo ja momentu batetik aurrera, ez dauz hainbesteko berrikuntzak, eta orduan, zetarako dira erakusketa unibertsalak, jente erakartzeko. Herriak ere ezagutzera emateko, turismoa eta sustatzeko, erlazio komerzialak eta egiteko, eta argazkiak dire pasada bat, hori erakusten deure, ez? Harremanak, gauze deigarrizak, mundu guztirek erakustzi nahian boterea, baina ganera, boterea eta erakargartasuna, ez? Gauza biak. Ez bakarrik botere teknikoa baizik eta, banera bai, erakargarria izatea, ez? Eurokopa bat, bai eraikinekin. Bai, eta orduen ikusten egon gara, Eiffel Dorrea, hau sekulako arrakasta izan eta ezin bota gero, eta bertan geratu behar. Atomoa ikusi dugune, bai. Seattleko ratza, nekien, anatomia de Grey ikusten, Seattleko ratz bari, galduko luke, kapitulua. Asko bihurtu ziren, hainbesteko arrakasta tuin zeuren, bihurtu ziren hiri horietako ikur, eta gaur egunien, igual, jakin bestakigu, beran sorrera dauela esposizio universal baten, eta beran sorrera zala,
aldi baterako arkitektura izatea. Hau da, horre gongo zala, 6 hilabetez, 9 hilabetez, eta gero desmonta egingo zela. Eta horren, batzutan egon dire, eraikin hauetako asko eta asko ikusten gabizenak irudietan, ja ez dauz, baina beste asko bai, eta horrek ere erakusten dugu, batzutan realidadeak supera egiten dauela zure espektatibak, ez? Eta, kasu bat puntual batzuetan, hor dauz adibideak. Bidai egingo dugu, Anartzek aukera batzuk eginda. Seguro aukera kulenak izango diena, zure aukerak edozeinek ez dituelako pasatzen. Claro, eske esposizio batzarak egon dire, zenbet. Dozenaka egon dire. Claro, hortik aukeraketa bat egita ez da reza. Orduan, nik egin dut aukeraketa bat, alde batetik nire gustokoenak izen diren esposizioanak, euren artean ez da oso urrun denboran, ikusten oso sasoi interesgarria izan zela arkitektura mailan, eta gero beste bat ekarri dut, azkenengo bat, igual ez dela interesante arkitektura mailan, baina nik bizitatzeko aukera okin neuen, eta zen nire bizipen pertsonanetik bebai ekarriko dut apurret. Eta zure cool listoia oso alto dago, atal honetan orduan jarraitu behar dugu maila mantentzen. Hori bebai, hori gero eta pisu handiz hau edan hartzea. Hori da presioa ekotela. Nolako azazteko? Lehenengo goaz, Montrealera. Montrealen egin zen Expoa 1967an, eta bai izan zen Expo bat, 60. hamarkada, pentsa kontestu munduko kontestu hori, ez? Barrikuntzak eta irautza sozialak, eta nik uste dut Montrealek edokin zegoen baliotako bat izan zela, jarri zela benetan etorkizunera begira, baina etorkizunera begira gauza praktikoetan bebai eta filosofia mailan bebai. Esan bakarrik, eraikinetan egin zena ez ziren bakarrik ariketa estetikoak. Egingo dugu gauza estetikoak deigarrizek eta ez. Horren atzean bat zeuen... Mundua hobetzeko proposamen bat, bai. Eta hiri utopiko horren atzean egindako bide bat, ez? Eta hori, gero, materialki gauzatzea eraikinetan gerera, eta 50 urte pasa dire, barriro errepikatu ez diren eraikinetan, uste dut oso balio handia dekola, bai. Zer da zehazki hau? Hau da Biosphere, hau da Montrealeko erakusketa unibertsalean estatu batutako pabioa izan zana, eta da, Fuller, noso aipatu dugu bai egin duenean behar animalien arkitekturai buruz, eta kupula geodezikoei buruz, horrek badekon beran oinarrien naturan zela futsetan dauzen gauza batzuk, eta, Buckminster Fuller izan zen estatu batutako arkitekto bat, eta bere ikerketa hildo nagusia izan zen kupula geodezikoak, ez? Hemen egin zegoen, 63 metro altuerako kupula geodeziko bat, barruen sartu batzen 7 solairuko eraikin bat, eta zen, egitura bat altzairuzkoa, ikusten dugu moduen horrek barra horretanakaz, eta jatorrian zegoen estalita polimero bategaz. Da, honi ikusten dugu irekia dela, baina beran oinarrien, jatorriz, izen zen, paseuken asal bat. Eta zordan zen, burbuja baten barruan eraikitako arkitektura. Hau da, beste atmosfera bat sortzen zegoen arkitektura. 1976an, lotu egin zen eraikina, erabaki zeuren lotzea bertan, museo bihurtu zeuren, eta 1976an, zoritzarrez, erre egin zen. Baina erre egin zen bakarrik, kanpoko azal hori. Egiturak bere horretan mantendu zeuen, eta orduan mantendu eraikina bakarrik egituragaz. Esaten gabiltzena, hor, argazkia ikusita maketarena, hau egitea posible da, eta helburu horrekin eta jolas horrekin kupula erraldoi hau egin. Ikusten duzu zelandeko kolore beltzaran haue, hori da polimeroa, esaten zeuren, hau ez dakitze putu dartetan, leyenda urbana bat, esaten zeuren, estalita zegoenean, momentu horretan, barruen dekozu, lehen usan dauten ez, beste atmosfera bat. Esaten zeuren, barruko temperatura egon bazirela konstantemente kontroletan, 10 gradu igoten bazan barruko temperatura kapaz zala dekon pisuegaz eta dekon tamainoagaz horrek aireen flotatzeko. Ez dakize puto darte da leyenda urbana bat, baina ez azten estrañeko. 77an esan da, barruan ilunpe horretin, barruan pisan lof egiten egongo ezin da. Etorri zait burura, baina ez askoz dramatikoa esan kontue. Zergaitik geratu zen, arrakasta izan zuelako. Eta Expo honetan mazatu zen, hainbat eraikin egaz. Igual izango da, esposizioetako, unibertsitateko tatik, eraikin gehien mantendu dauzen esposizioa. Eta nik uste dut, balio hori zalako, ez? Ikusi zeurelako, benetan, eredugarrizak zirela egindako testeo horrek edo froga horrek. Gaur egun museo esan didazu? Gaur egun museo da, bai. Natura museoa, bai, ingurumen museoa.
Bale, beste bat. Eta erakusketa Bardinen Montrealekoan, badau bestenarekin bet, dala nire gogogonetako bat, eta argazkire bat ikusi gendun gure brutalismoaren ganeko saio famosoan, eta da Habitat 77. Erakusketa unibertsal honetan, egon ziren herrialdetako pabelloiek, baina egon ziren beste pabioi batzuk zela tematikoak moduen. Eta tematiketako bat izan zen arkitektura, etxe bizitza, ez? Zelan biziko garan biharko egunean. Eta, bau da proiektu bat, Mose Safdie, arkitekto israeldar kanadiar batena, oso gaztea zen arkitektoa, egin zauen beran karrera bukarako lana eta tesia, etxe bizitza tipologia berriai buruz, eta zamatu zeuen sistema bat, hau dela, beste kasu batzuetan ikusten du moduen, modularra, ez? Zan, hormigozko kasa prefabrikatuak dira 354 enkofratu, danak bardinak, eta modu desberdinetan kokatuta, sortzen deurez, 156 etxe bizitza tipo diferente. Modulo bakarragaz. Ederra iruditzen zait, eta holan sartute segurazki danak eukiko die eguzkiden bat momenturen baten. Danak dike kontaktuek kanpo aldeagaz, danak dike terraza bat. Orduen, zelan gure dugu bizi biharko egunean esaten zan kaldera momentu hortan, ez? Eta, orduen zan momentu bet, hiriak asko hasi zirena, eta, bueno... Gustatzen da, ez dago, Estetikoki, kakoto bat gai horretan, eta badeko brutalismoaren itxura hori, ze polite ez da, baina oso interesantea da. Merkea gaur egun ez da izango, hau oso kula izango da. Claro, bere filosofian, esaten deure proiektu honek izan da oso arrakastatxua, eta, porroto egin zegoela bebai, zeberan filosofian zan, zelan egin etxebizitza merkeak, horregatik modulo bat sortzea eta errepikatzea modu desberdinetan, eta flexiblea izatea etxebizitza mota desberdinak sortzeko, ze dauz etxebizitzak modulo bakarrekoak, eta sortzi modulokoak bebai, ordan txikerrak, handizek, eta zan modu bet, testeatzeko, etxebizitza merkeak egiteko, baina, oso modan inbili izan, eta ez dire merkeak ez. Galderari, erantzungo geniola, nola biziko garan etorkizunean hasi zara kontatzen eta sartu nahi ni esaten ederrala, baina zer erantzun behar zan etxe hauekin, nola biziko gara etorkizunean? Bueno, zan modu bat, hiriak asko hasten zabizien, eta hasi ginen, hasi ziren momentu horretan, eta 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, hirietako suburbiok eta eraikitzen. Eta ez, garapen espansibo hori ematen, ez? Eta hau zan modu bet, bizikalidadea emoteko suburbiotako garapen berriai, ez? Etxebizitza garapen berriai. Eta zelan, naiz eta suburbioan eraiki, eta naiz eta nahiko dentsoak izan, danako egitea aireztapen egoki bat, eguzkitzapen egoki bat, terraza bat, modu... Argitasuna modu merke batean, ez? Horregatik, modulo prefabrikatuak, hormigoizkoak eta bat, ez? Eta, bazeuen filosofia bat horren atzetik, ez bakarrik ariketa estetiko bat. Nora guesora hain? Bueno, hau da nire esposizio unibertsitatik nintzako frikizena. Da Osaka 70. urtean Japonen lehen da biziko egin zen erakusketa universal ofizial edo lehengo mailako bat, eta nintzako da fantasia bat. Ze, benetan, badakigu Japonek betiokin dauela atxikipen bat, etorkizunagaz, eta beti zen direla oso futuristak, eta baina arkitektura mailan, fizikoki egitea ariketa hau da pasada bat. Ganera, egin zeuren konstientemente jakinde ariketa bat zala, eta hori ingo zala, montatu eta desmontatu. Eta ganera, filosofia horregaz jakinda esposizio universal bat zala, eta jakinda gauza aldi batareko gauza bat zala, gauza efimero bat zala, teknik asko erabili zeuren precisamente arkitektura efimeroanak, ez? Gauza intxableak, gauza telasko geusek, estirenak, estatosenak bat firmitaz horregaz, eta zentsu horretan ikusten dut oso erakusketa interesgarri ze. Egie da, herrialde batzuk ez horrela jokatu jolas horretara, eta bagin zeuren, ariketa estetikoagoak gure badozu, ez? Baina, hor egon zen Kenzo Tange, dela, gaur eguneko japoiko arkitekto japoniarren maizua moduan, ez? Eta berakin zeuen, organizazio orokorra, berak eta bera 12 arkitekto japoniar oso gaztek tartean behitu Isozaki, gaur eguneko Bilbondeko Isozaki, hor egon zen bebai, gaztetan, Kenzo Tangeren ardurapean, eta, egindako ariketak dire oso interesgarriak, ez? Adibidez, pabello jau, zuitzakoa zen. Ez da habitablea, bale.
Bai, horratzean dauen, ez da bitablea, baina horratzean dauen, urruntik ikusten dozunean, emoten dau, benetan flotan dauela, ez? Eta horratzean dauen teknikak, probak eta frogak eta, oso interesantak ikusten dozu hau, eta emoten dau, dala, atrakzio parke bat. Hala ere pena ematen du, desmontatzien kontuek. Bai, baina nik uste dut... Bueno, era horretan sortuta badau. Claro, seguramente izango ziren eraikinak, oso zaharkitze txarrak ingo zeurienak. Ikusiko duen zan gaur egun, ez dakit Osakan egonda nau, ondala 5-6 urte, eta Osakak badeko... Osaka izan zen, momentu Japonen, holako oso hiri aurrerakoia eta futurista barkatu, eta gero oso txarra okin dago. Eta Osakari gertan jako txarto sartu dala, ez? Eta orduan ikusten dut oso ari eta sinceroa egin zeurena esposizio honetan, egin, atentzioa deitu bitu hau Frantziako pabiloian egin zeuren eraikin puzgarri bat, eta jakin egingo zala eraiki, gero laster deseraikitzeko. Txinara goaz? Bueno, Txinako ekarri dut... Shangaira da gana Txinako pabelloi Eso, ez, bai. Hau Shangaikoa ekarri dut, ez da igual arkitektura mailan balio arkitektoniko bienak dekien pabelloiak, baina bai izan zen esposizio bat Shangaikoak mundu mailan oso eragin handiak izauela. Eta ekarri dut pabelloi hau, bueno, ekarri dut alde batetik ni bertan egon nintzenako, Shangain 2010ean, ez arkitekturagaz erikusi ezauken ezagatik, joan datzataldeagaz dantzan egitera Shangaiko esposizioa, Bakioko itsasalde dantzataldeagaz, eta aukin gendun aukerie, hainbat pabelloi eta ikusteko. Txinara hartailegaz arie? Txinara hartailegaz ginen, ze Bilbokokin zauen, pabelloi txikitzu bet Shangaiko esposizioan, eta joan ginen euskal dantzak eta erakustera, mundu guztiari. Bermietarra bide, bakizatarrak, Txineraino iritsi badie. Eta da pabelloi oso kuriosa, eta ekarri dut dekon simbologian gatik. Normalian erakusketa unibertsalak egiten dire, kanpoko jenta erakarteko. Baina Txinan, kokatu behar dugu Txina ondela 10 urte, eta emoten da 10 urte ez dela zer, baina Txinan txako 10 urte asko dire, asko datu da Txina azkenengo 10 urtetan, jentak ez euken aukerarik Txina barruen modituko modu librean. Barrizten zen duzan, bizatu batera, Txinako provintzia batetik beste bai joteko. Txina batean, provintzia batetik beste bai jotea da, Ametik eta Moskura jotea. Eta orduen, esposizio unibertsala egin zanean, egon dakien aukera, txinatar guztiei, Shangaira joateko, eta herrian zehar turismoa egiteko euren herrialde barruen. Orduen, Txinako pabelloi izan zen, munduan sekula gehien biztatu izan den espo bateko pabelloie. Baina biztatu zaurilako bertako herritarrak. Goten ziren kola batzu sartuteko, baina itxeleskoak egunektik eta hartuteko, eta, bueno, eurentzako deko... Baikaro, hor sartute mazan zer dau? Hor dau, euren zan, Txinako pabelloie zan, Txinako kultura erakusteko pabelloi bet. Bale, erakusketa leku bat. Erakusketa leku bat, bai. Zorailu bakotxean dekozu provintzia batetako geusek, eta euren tradizioa, zan, modu bet, txinatarrak euren kultura ezagutzeko, bertatik bertara. Eta, bueno, simbologiaz kargeta dauen pabelloi bat da, dekon forma da, ekialdeko erresumako koroieko egiten zegoen forma, eta deko zen solairuko puruak, zenbakiak, proportzioak, kolorea, danak deko simbologia potola eurentzako. Hau bizirik dau? Hau bizirik dau, eta museoa da, Txinako Kulturaren Museo Nazionala, da eurentzako. Eta engaina egiten dau, ze emoten dau ikusite holan, bueno, ez tekoles lehiotxorik, ez tekoles eskala emoten dutxun gauzarik, bakarrik beko solairu horrek, dekoz 45.000 metro karratu, idea bat egiteko. Osea, engaina egiten daure arrazkik, ze emoten dau, urrunetik ikusta maketa bat moduen, eta eskala galduten da, baina da, itxela handia.